Bueno, uno bakizue memoria, emakume memoria dela eta liburu bat agertu da. Educación, memoria e historia de las mujeres vascas. Lecturas feministas eta hori, ba, horrek gogoratu dauzta, ba, guk egindako liburu gabe, hori emakumeak itzata bizitzan, ba egin gendu zen ekarpenak, ez? Ose, azken batean, orduko emakumeen mugimendu hori da, ba, gaur eguneko eta gero gerra garaiko emakumeen egoeraren oinarri. Eta, ba, ez dakit gogoan daukazuen, baina ibili ginen ba horre emakumeak nondik etor zen, eta eta ba, hogei garren mendea hasieran komentatu genituen, ba, zenbat mugimendu zeudela, ez, sufragistak, eta gero, ba, emakume katolikoak, sozialistak, anarkistak, komunistak ere bai, PSren, gero milizianak izan zirenak gerran, da, bar, ez? Eta baita bere, ba, egu izan, ba, emakume abertzaleak, emakume abertzale batzakoak. Eta horrek, ba, ez dakit, hasi ziren antolatzen normia geratzen dut, zazpian, edo irakurketa, bueno, irakurketa ez, idazten hasi ziren plaza publikoan, ez? Eta, bueno, ba, hortik eta horri zen, mugimendu handi bat, handi bat, emakume asko mugitu ziren, eta duren artean, ba, gure Monika hau bere, ba, kide izen zen, Monika Lekunberri, ez? Galdakotik. Ganera, aztertu genduan, hain zuzen, Galdakoko emakume abertzale batzako ba, zuzendaritzakoa izan zelako. Idazkarie, bai. Eta, bueno, ba, tiraka, hainbat historio topo dugu. Eta, bueno, horrein ba, behar bada konta hori nintez, ez? Ikasi genuen. Ze pedagogoak eta irakasleak izan arren, ba, gure historia edo gure pedagogiaren historia dago modu nahiko autodidaktan. Ikasi dugu lez, konturatu ginen emakume abertzale batzako emakume asko maizta zirela. Eta Bilbon sortu zen ez movimendu, amila deratzen dago eta biak, ba, Bilboko magisteritza eskolan ikasiko ziren. Eta bueno, jo genuen artxiboatara, eskolako artxiboatara, eta han begiratu genduen, bueno, nortzu ziren alde batetik batzuk, euren notak eta zelan da, sarrera frogak eta ze sarrera froga egiten zan gerri horretan, eta ikasketa plan da, zer ikasti zuten. Bueno, esango dugu, ba, Monikak egin zuela matrikula magisteritza eskolan, 1906an. Hiru froga gainditu zituela, 16 urtegaz, eta 4 urteko ikasketak egin zituela, gaur egunean egiten diren moduan. Goi mailako ikasketak. Eta horietan, urteatan, gu begiratu dugu, ba, 1907-1908 ikasturteko espedienteatan, eta ikusi dugu ikasten zutela geografia eta historia maila guztietan, pedagogiari garrantzi handi ematen zitzaiola eta hiru ikasturte osoak egiten zirela, bueno, hiru ikasturtetan ikasten zala, aritmetika, geometria eta algebra be hiru mailatan, eta gero irakurketaren teoria eta praktika bere ikasten zan, eta horrez gainera ikusi dugu lan praktiko asko egiten zirela. Eta horretariko bat izetan zan, Bilboko eguraldi behatokiaren ardura izatea. Datuak hartzea, egunero, Martina Kasean osan irakaslea arduraduna. Bide batez esango dugu Martina Kasean izan zela Espainiako Zientzia Akademikoko lehenengo emakumea. Eta hori hemen irakasle egon zanean horrek eukizagoen eguraldi behatokia. Eta ikasleak egiten zituzten praktikak, eguraldi behatoki horren ardura izan zuten, eta datuak udaletxeari eman, eta, bueno, kasuan kasuko, ba, suhiltzaileak edo zerbitzuak, ba, martxan jarri edo ez. Behatoki hori udalak berak ordaindu zeuen,
Eta, bueno, ba, egon zan, gerra zibilera arte martxa. Ikasketa plan hauetan euskarari zitzaiola garrantzirik emoten, eta beraz, euskararen irakaskuntza sarduratuta egon ziren emakume hauek, emakume abertzale batzan egon zirenak, ba, formakuntza alternatiboa edo gainerako formakuntza egiten zutela Eusko Ikaskuntzak antolatzen zituen uda ikastaroetan bidez, eta baita antolatu zutela bueno, Eusko Ikastola batza. Eusko Ikastola batza horren bidez, ba, euskal eskolak antolatu ziren, eta beste momentu batzuk, ba, testu liburuak euskeraz, eta bueno, beste gauza batzuk. Horrek, EAB, liburu horretan, emakumeak hitz eta bizitza, laurogei urte garrena ospatu zanean, osatu zan liburuan, ba, detaile gehiago zenbaten dira. Ba, hemen hainbat, bueno, hainbat artikulu dauz, ba, orduko emakumeen mugimenduak egin zituenak, ba, biltzen dituenak, baina batez ere, ba, badago bat, ba, garaiko Eusko Ikastolak erabiltzen zituzten materialak eta erabiltzen zuten ikas materiala eta kurrikuluma zer nolakoa zen, ezta? Eta, bo, bueno, hor deskribatzen da euskal abertzaletasuna eta kurrikuluma, ba zegoela apur bat bideratuta Euskal Herriko kulturaren izaera hori erreproduzitzera, ez? Horren falta aurkitzen zen, eta orduan horreri ba, erantzunan eman zitzaion, ez? Gainera be, ba, emakume guzti horrek, ba, hainbet eta hainbet esan dugu ba, maestrak zirela, baina emakumeen elkarte horretan buruzagitza ere hartu zuten, oso militanteak ziren, ez? Eta oso politikak. Nahiz eta garaian, emakumeak mundu politikoan egotea txartu ikusia zegoen. Esate baterako, ba, hasierako zuzendaritzan, ba, badago Carmel Errasti, Maria Jesús Ibaseta, Raquel Alda, Sorne Unzueta, eta bueno, gero ba, beste batzuk ere sartu ziren, Raquel Alda, Elbiria Zipitria, Adela Praiz, Julene Azpeitia, eta horre danak, eta beste asko, horren helburu esan, alde batetik, Euskal Herrian hezkuntza arloa dinamizatzea, Euskal Herriko politikagintzan parte hartzea, eta gainera, ba, plaza publikoan, ba, normaltasun osoz parte hartzea. Nire ustez horrek ziren helburu nagusiak. Jakinda ere, ba, eurak zirela emakume katolikoak, baina euskaldunak, edo euskaltzaleak. Euren lana gauzatu zen arlo desberdinetan. Irakaskuntza formalean, esan dugu, Euskal Ikastola batzaren bidez, eta horren inguruan. Egon ziren Madrilera eta egin zituen behar diren kudeak gestio guztiak lortzeko. Baina irakaskuntza ez formalean beba, denbora librea euskeraz egitea nahi zuten, eta jantzak, irteerak eta behar sana. Beste emakume batzuk formatzen zituzten. Etxeko gauzak, higienea, bueno, orduan modan egon ziren, joera modernoetan, ba, esiz. Eta, gero, politikaren, gizonen, laguntza be, bueno, beha zutela izan, sinieste zuten. Beraz, arlo desberdinetan gauzatu zen euren lan guztia emakume abertzale batzakoen lan. Eta gauetan, asko, Maria Jesús Ibasetak esate baterako, gau eskolak emoten zituen emakumeak alfabetatzeko eta euskara irakasteko. Bilbon. Eta hori Monika Lekunberrik ere, ba, egin zuen, nalakoan.